t'entends pas. Hier, vous avez vécu l'historique éclipse solaire. Ce soir, c'est l'éclipse de sang dans ce Rayalay. Et heureusement que vous mettez là parce qu'il va falloir que Parce que moi, l'Astrovis lundi, maintenant, sur ce basque, je te dis pas. en attendant peut-être une réparation. Dans la suite du programme normal, on aurait dû avoir la présentation du teaser, vous mettre l'eau à la bouche, vous faire monter les rythmes cardiaques avec une vidéo qui retrace l'histoire de cette compétition des internationaux de Cesta Punta de Saint-Jean-de-Luz. Je peux vous la mettre, mais il n'y aura pas le son, ce sera dommage. Pour raconter l'histoire, on a besoin de son. On a également une mise en lumière et une mise en son pour l'entrée des joueurs. Sauf que là aussi, sans la musique, ça risque d'être compliqué. Mais ce que je peux vous dire, c'est que les joueurs sont prêts. Alors, ce que je vous propose, c'est qu'on allume la lumière. On ne fait pas d'applaudissements sur la sortie des joueurs. On vous dira qu'à applaudir quand ils seront alignés. Vous attendiez un peu ce que je vous présente. Parce que ce soir, pour la finale du 4e Master, le plateau est exceptionnel. Ce sont les derniers gros points de la saison à aller chercher à Saint-Jean. À partir de la semaine prochaine, mardi, on bascule sur le slam, qui est la finale des finales. On fait 4 Masters dans l'été pour arriver à ce slam. 2 demi-finales et une finale. Et ce soir, on connaîtra les 4 meilleurs avant et les 4 meilleurs arrière. Mesdames et messieurs, on va donc accueillir avec les téléphones portables allumés et la lumière qui va revenir dans la salle, les joueurs. Voilà, vous allez allumer vos téléphones, parfait. On va le faire un peu à l'ancienne, comme ça. Hein. Mais on va y arriver. De toute façon, pour jouer, il y aura de la lumière. Ça marche. Il y a les joueurs, il y a les pelotes, il y a les gars. Et il y a surtout un public de fou. Nous allons accueillir pour commencer les arbitres et les partenaires de cette soirée. J'appelle pour les partenaires Madame Christelle Coutian. Nous avons également un partenaire ce soir. Et voici, mesdames et messieurs, les arbitres, avec le principal analyste de faire. Ligne numéro 4, Xabi Guimont. Et ligne numéro 11, Arratsaldeon pilota zale guzieri eta arratsaldeon bereziki Cesta Punta zaleari hemen Donibane Uzineko jaialean gira, Campos Berri jaialean eta enekin gaur Asier Uribe. Bai, gabon deneri. Gabon Asier eta zu bizkat zure baratzean zira hemen gisa batez Zubiturren pasatzen dituzu hemen urtean zehar. Bai, urte asko pasatzen ditut hemen, bai, duela 30 bat urte hasi nintzen hemengo eskolan. Eta gero ere bai iparraldeko batzordean ere bai, orduan Cesta Puntan hor sartu naiz. Hala, eta beraz, ze partida mota ikusiko dugu, uste dut finala bat ikusiko dugula gaur Donibane Luizunen. Bai, Masters laueko finala, orduan azken finala da. Hala, eta segiran sartuko gira partidaren garaian eta lehen pilotaria Aritz Erkiaga beraz. Bai, gorriz arituko den Aritz Erkiaga da. Pilotari ezagutua, Cesta Puntan ibiltzen den jendeak ongi ezagutzen dute izpartezko maisua. Hala, izpastereko pilotaria hariko dena gorriz beraz egan duzun bezala. Eta berekin hariko da egun? Tibo Bask, bidartar pilotaria, esperientzia handiko pilotaria da ere bai. Pilotari indartsua eta frontoi, nik uste dut beranentzat frontoi egokia den Campos Berrin arituko da. Hala, 30 urte Tibo Bask eta gisa batez pixkat lekukoa erraiten zinuen bezala, bidartetik etorria dena beraz. Hala, horiek gorriz hariko dira beraz bi pilotari horiek eta parean urdinak, norrokoan ditugu? Urdinez Xabi Barandika,
nik uste dut momentu honetan forman den pilotari aurrelaria da bera. Azken uste dut maika partidetatik 10 irabazi dituela. Lesio larri bat ukan zuen negu hontan hor Gernikako Winter Series txapelketan, baina momentu hontan biziki ongi ari da. Hala, Xabi Barrandika eta egun aliko da norekin, Asier? Gilen Oienar, pilotari gaztea, pasaren urtean sartu zen hemengo txapelketan, eta urten gorakada handia egin du, eta biziki ongi ari den pilotari mauletarra. Hala, Sibrutara beraz iparaldeko bi pilotari, hegoaldeko bi pilotari, Lapurtarrak, Siberutarak, Bizkaitarrak, beraz, kasik Euskal Herri guzia eukaren dugu gure aintzinean gaur, Asier. Bai, hori da, bi iparraldeko atzelari, nik uste dut iparraldeko bi atzelari indartsuenak direna, jokoaldetik antzeko jokoa dute, bi pilota azkar astintzen duten pilotariak. Gero aurrean, Erkiaga zeutzen dugu, Erkiaga maisua da, ez da bilain ongi aurten, lesio bat ukandu, azken momentu hauetan gorakada bat egin du, ez da ikusiko nola egongo den, eta lehen errandu den bezala momentuko pilotaria Xabi Barrandika da, biziki ongi ari da azken bi hilabete hauetan. Hala, eta berezitasuna pixka bat erraiten da ginukena ere, berotasuna, badakigu hainiz bero egin duena udauntan, eta bereziki egun bero egiten du jaiala juntan, Asier. Bai, bero asko, uda guzian bezala, eta gero jendez beteta dago, orduan hori ikusten dut jokoan behar bada eragina dukanen duela, eta ikusiko pilotari gehienak hor partidu asko ari dira jokatzen momentu honetan. Uste dut Erkiagak eta Bazkek atzo miarritzen aritu ziren, Xabi uste dut astelenean miarritzen, asteartean hemen, gaur larun batean berriz Gernikan. Berendako, usaia badute ere berotasunaz, beraz ez da oroen buru traba bat alere. Jokoa luzatzen bada, behar bada, gorputzetan eragina izanen du. Gero ikusi barko da nola joango diren jokoak, baina berotasunak behar bada kalte egiten aldu. Berotasuna aipatzen dugu, berotasuna jenden dako, berotasuna ere pilotarien dako, eta berotasuna ere pilotentzat, piloten importantziak ere badu, eta pilotak ere berotzen dira, eta holako garai batekin ere beroago dira. Nola apartzen da, zumat pilota dituzte, piloten historioa bizkat, Asier, partidan sartzeko? Hautatzaileak lau pilotak sartzen ditu hor saskian. Normalean bi nahiko biziak eta bertze biak apalagoak dira. Baina gero, zugarren duzun bezala, bero honekin pilotak hite berotzen dira, eta hor ikusi beharko da nola ibiliko diren pilotekin aldatzen edo ez, edo ikusi beharko da. Eta beti boteak duena du pilota aldatzen ahal? Hori da. Hala, eta lehen botea izanen da Xabi Barrandikaren zat, beraz, eta partida huntan, sartuko gira segidan. Partidan sartu haintzin teknikoki, behar da egan ere, berezitasuna punduen aldetik eta kondatzeko manera, Asier. Bai, hau jokotan egiten da, orduan jokak 15 puntutara egiten dira. Bi joko irabazten dituna partida irabazia du, eta gero hirugarren joko bat behar balin bada, hirugarrena bostera jokatzen da. Hala, 15 egin behar dituzte beraz txandaren emaiteko, eta lehen puntua begorrientzat, pilotaren importasuna aipatzen ginuen, eta hor lehen botea egin balin badu Xabi Barrandikak, segidan Aritz Erkiaga eta Tibo Bazk joiten dira iduriz pilotaren aldatzera, hori da? Aldatzera edo ikustea zer den saskian, iduriz aldatu dute. Nire ustez bizia hartuko dute, Aritzek minainitz egiten du errebotean. Hala, ikusiko dugu beraz, Aritzen lehen botea orain berean. Hale, 1-0.
Hamabosti errepikatzen dugu txanda hau izanen dela. Eta lehen botea, pasa, zuk egiten zinuena botea pilota bizi bat hartu duela, nolaz ez, zazpigarren marra pasa du pilota honek. Hori da, orduan, lehen sakea pasa egin da, hori pixkat sendu barko du sakea, eta normalean bost pasa bakarrik dituzte. Aritzergiaga beste batentzat, aldiuntan, barnean izanen da. Oinart, Gibel atxikitzen Thibaut Basque. Hala beti partidaren hastapenea, piskat neurtzen dira lau pilotariak ikusteko bat besteari zetan diren, ez dira lehen puntuak baitiz bada ekspektakularenak izaiten, naiz eta hor Thibaut Basquek erakatsi duen gestu eder bat hor, Asier. Abiadura emiken ikusiko duguna? Bai, Xabi Barandikak ongi moztu du. Hala, labur, eta untsa lehertuz pilota, egan nahi du ezkerriko puparetik landa pilota lehertzen dela, eta ezin duela bilu pilota hoi, eta lehen berdinketa dugu batetan, beraz, bat berdin. Barandika berriz Gibel. Ez usten du pilota pasatzen da, Barandikak Gibelera eta Thibaut Basque luze oraino. Kasua entzien hortan, bi paretak, bai untsa biltzen pilota hoi Barandikak, eta jokoak segitzen du oraino. Aritzek defentsan hor. Thibaut Basque, pilota gora, baina beharnean da beti. Itzulian hartuko du paretatik landa Barandikak untsa, beti lotuz ezkerreko paretari. Kasu pilota lotua da, baina untsa bildu oino Xabik. Pilota zara zuen, baina untsa bildu Thibaut Basquek, aldiuntan Barandikak, bai, untsa segitu du. Pundu luzea bigarren hau, Asier, Bai, pilota berotu arte ikusut lehenengo tantoak hola ikusko ditugula. Hemendik tanto batzutara pilota hasiko denean berotzen joko aldatuko. Pilota luze bat oino, untsa bildua. Baina hau gore gizen, pundu eder bat, luze bat ikusi duguna. Eta Mariruski gaineko alderat joan dena, beraz bigarren pundua gorien dako izanen da. Bieta bat, hor Gilen oien artek kanpoat igorri duena, sobera gura. Beraz, bi pundu gorrientzat eta beti bat urdinentzat. Bai, hor xakean ez tain ondo ibili haritz eta ongi moztu du Xabik. Bigarren berdinketa, joko haino Franco idekia, mementoan ez da pilotari bat edo bestea bat bestetik jalitzen. Hala, untsa pausatua hor Xabi Barandikak aintzin hortan. Barandikak oino urrun pilota hoi. Eta untsa biltzen Thibaut Basquek. Pumpe laster, etzen errexea biltzeko pilota hoi, Ez batik eta gero hor berriro sartu hartuen, etzen erreboterateako. Eta hau atik Gibeleko marraren kontra jodu, behar ba entzun dukezue. Eta beraz aldiuntan urdinak aintzinan lehen aldikotz, 3 eta 2.
Hala, abiadura emikian ikusten duzu puntu hau, pilota hau, joanen dela, hala, Gibereko Magaren kontra. Eta beraz, Barrandika abiatuko da botatzera eta ez Barrandika joan da eskueneko alderat behar uste zuen, bimurroak egin zituela, baina ez da alkorik gertatu. Eta Auroren buru gurri izanen da puntu hau. Eta berdinketa berri bat, 3 puntu. Hiru berdinketa, horrek eran nahi du Jonkoa frango horrekatua dela lau pilotarien artean. Eta mementoan, bat besteari emaiten dutela errefera. Hale, botean beraz, Aritzerkiaga. Eta uzten du itzurian, eta untsa biltzen pilota hoi Aritzeke. Behar Barrandika kukandu duda bat, hor pilota hartu behar zuenez, edurit zaut piskat beranta bazuela pilota horren gainean. Bai, dudan ibilida eta berandu sartu da, gero ezkerparetara sartuko zen, nik uste dut hor oin artek galetu balu beretzat erresago izango zela pilota hori baina. Zenbait ezpada behar bere pilota hori. Eta gorriak aintzinean, pundu tipi batez, 4-3. Pilota luze bat, alduen bezala, ez da heltzen muguraino aritzen pilota hori, paretaren azpian gelituko da. Eta beraz, lau garden berdinketa, 4 puntutan. Hale, Barrandika ikusten duzu hor biletik. Gernikako pilotaria, 36 urte. Pilota hori, bai, idutzen zautan luze izanen dela. Eta lehen pasa. Egan nahi du, bi pilotariek, bi aintzindariek egin dutela bakotxak pasa bat. Iduriz biak sakearekin ez da bilela hain eroso. Edgarren pilotatik barnean du. Eta Baskek berriz emanen luze. Kaso entzin hortan orain, ez Gibel botatzen du eraino. Paretan itzulian. Kaso pilota bai. Domia hor, erran behar da, pilotai untxalotua zela muruari eta nekeziak ukan dituela pilota horren ere maiteko Xabik. Eta horren buru, gurri izanen da Erkiaga eta Baskentzat pundu hau. 5 eta 4. 4 pilotarien artean. Haure, untxa bildua zuen mukutik landa, baina Maleruski pilotai eskapatuko dako gaineko alderat Tibo Baski. Eta beste berdinketa bat, hobikiago ez ginoen egiten alaxer, 5 puntu, 5 berdinketa, Bai, emaitz aldetik bai, baina gero joko aldetik ez du joko hain ikusik ez. Kasua ez bipareta pausatu da entzin hortan, baina nuntxo horbildu da Gilen pilota honen emaiterat, Gilen hoien arte Giberetik dinik, aldiuntan Gibererat joan beharko du, ez Barrandikak hartzen du pilota hori. Tiro Baska, laburraide hoien arte urbiltzen, Erkiagak urrun Gibererat. Kasu biparetak hor. Pilota xerit eta untxa biltzen. Barrandikak zoin untxa. Kasu berriza, ez luze. Aldiuntan. Ze abiadura hartu duena pilota horrek Gibeleko pareta hortan. Zinez lehertu da, efetuarekin pilota lehertu da.
Bai, nik uste dute hasi direla pilotak berotzen eta joko hasiko dela laizter aldatzen. Abiadura gehiago hartu du, zinez azken pilota horrek, zinez lehertu da gibeleko paretan, pumpetik landa. Eta horren ondorioz, giren oien artek, ezin du ereman. Eta gorriak berri zaintzinan dizugu, pundu txipi bat balimada ere, 6-5. Abiadura gehiago ikusiko dugunez orain gaiten duzu bezala Asier. Kasu pilotai... Atzeko baretatik ez da... Ez zituen bi pumpe egin hor, ez? Ez da, nik dudako... Nik ere bai. Gero atzeko baretatik ez da atera ere ze pilota orduan. Berdinketekin segituko dugu lola. 6etan orain berdinketa. Eta Xabi Barrandika beraz abiatuko dena botatzerat berriro. Ze pilotai, beti berdin da, barnean da. Hau errebot, Barrandikaren zatizanen da. Tibo Basque gibeletik, laburra ere, eta Barrandikak hartzen du pilota hoi. Erkiagak jestu pulita hoi noa entzin hortan. Untsa horbildu Tibo Basque eta urrun gibelerat. Ez dute behar elgar aski mintzatu. Eta Barrandikak pilotoi hutsu egin du, eta gibelean ez zuen segitzen, bere gibelariak abiadura nemikian ikusiko duguna. Bai, horien arteko ongi baztertu du pilota eta gero aritzi hor... Behar gibelekoari izanen zen hori ez? Bientzatzailea, nik horro merituanik horien arti emango nioke. Zazpigarren pundua urdin izanen da. Xabia Barrandikarekin. Tibo Basque gibeletik. Errebotean Barrandikaren zat. Basque kuntsan bilu pilota hoi, eta hoien artek ezkerreko alderat. Kasu biparetak bai, joana zen pilota horren bila erkiaga, baina Baleruski sobera fite joan dako. Eta 8 dugu, 8 gira, horrek erran nahi du txandaren erdietan girela, Asier. Bai, hor lehen pausa dugu, eta 2 minutoko pausa dute pilotariak. Pausak zinez ez dira hartzen nahi duten bezala, nola pasatzen da hori? Ez, hori joko bakoitzean 8. Puntuan hor derrigorrez pausatu behar dira. 3. Joko bat balin bada 5. Joko hortan ez da pausarik izanen. 5 puntu segidan egin beharko dituzte. Emaitzaren aldetik partida atakatua dela, eta 8 punduz ikusi ditugu 6 berdinketa, bat 2, 3, 4, 5 eta 6 punduetan. Eta hor, brek tipi bat bezala egiten dute urdinek, baina ez da gauza handirik jokaturiko lehen txanda honetan. Ez, nire ustez, emaitza aldetik emaitza nahiko estua da, baina gero joko aldetik ez dugu gauza handirik ikusi. Sakearekin biak, baita Erkiaga eta baita Barrandika tira inondo ibili. Gero atzean akatsak egin dituzte ere bai horien artek eta Tibo Basque. Nire ustez momentukotz partida ez da hasi. Ez da oino hasia. Ez. Espero obrera joanen dira. Ustez baietz, 4 pilotari handiak ditugu kantxan. Eta nire ustez goruntzu joanen dira. Jestu ezter batzu ikusi dituguna lehen txandako lehen parte honetan. 4 pilotarien aldetik eta bereziki gibelekoen aldetik. Naiz eta Barrandikak ataka batzu egin dituen, mementoan gibelekoen artean izan da hainiz joko ere.
Bai, hor bi atzelari indartsu ditugu. Jakin behar da frontoi hau luzea dela, 56 metroko jaialaia da, orduan bi pilotari hauentzat frontoi egokia da, nire ustez. Hala, eta pausa bukatua dugu, beraz segidan hasiko dute bigarren partea, lehen txanda untan direa, orain lotzen bali mazirezte guri, beraz 8 eta 6, 8 urdinentzat, horari baitira Xabi Berrandika eta Giren Oienart, eta gorriz beraz parrean Aritz Erkiaga eta Tibo Bask. Eta Xabi Berrandika abiatuko da beraz botatzerat, 8 aldikotz. Gernikako pilotaria beraz Xerrek errandaukun bezala hastapenean. Uste zuena arrasuste hori eginen zuela pilota horrek. Hor ire sartu hartzuen eta gero errebesona du honek Oienartek eta ondo bota du. Eta orain 3 puntu hauek, kontuz, 10 bat egiten badute hor silo polit bat egin dute, jakin behar da 15 dela jokoa. Santza pixka bat ere, gisa batez. Pilota hori etzen pasa, zer gantzen dute pailek? Pasa. Bai, pasa zen. Beraz, bigarren pasa Xabi Berrandikaren zat, abiadura emekian, bai. Bai, argi ikusten da. Ez da dudarik. Pasa zen pilota hori, 7. marra pastu du. 9 eta 6 beti. Lehen txanda untan, Berrandika botean. Labur aldi untan. Tibo Baskek kutsare maiten pilota hori. Berrandikaren zat izanen da. Zerkiaga. Eta Oienar gibelerat. Errebotean biltzen. Erkiagak. Luze aldiuntan, airetik hartzen du. Untxa Oienart. Eta hor, ez jabatua izan da paretaikin, pumpea egin du zinez paretatik hurbil, eta horrek trabatu du. Eta hamarretan gira, horrek eran nahi du, zinez antzu importanta hartu dutela urdinek, 6 berdinetan ginen ostian. Eta 6etarik 4 puntu segidan egin dituzte. Berrandika eta Oienartek. Kasu pilota bipareta, untsa hartzen airez Oienart. Ez dakit berari zen hori, aintzinekoari, ala... Bai, uste dut baietz eta gainera Oienartek sartzeko esan dio orduan nire ustetzen ongi kokatua. Eta gorriak berriz partidan heldu dira. Bakarrik 3 puntu deskarta orain. 7 eta 10, oino 15 urrun dira. Eta hainiz gauzak gertatzen ala partida untan eta beriziki lehen txanda untan. Errebotean Aritz Erkiaga kuntza, ezkerreko paretaiki pilota itzultzen dena, eta Oienar kuntza ere maiten pilota hoi. Tibo Bask luze pilota hoi. Pelaster kuntza bildu pilota hoi, Aritzek. Kasu zer ginen du Berrandikak. Urrun. Paret burgoi. Urrunik heldu zen pilota horren Xeka Tibo Bask. Baina maleruski azken gestua ezin du bildu ahal izan. Eta horren buru berriz urdin izanen da, ikusiko dugu abiadura emekian. Bai, hor Xabik ongi mozten du jokoa, eta gero Aritz derrigorrez sarera joan behar da, eta siloa ikusi du, eta ongi gauzatu du pilota. Eta bai, eta urdinek berriz antzu hartzen, 11. puntuaren zat, 11 eta 7. Eta Aritz abiatzen botatzerat berriz,
ezkerreko paretaikin. Hau errebot Barandikaren zati zanen da. Kasua entzin hortan, hainan urgune baiten erkiagako ino. Eta luzea hau, Eta Barandikak hor bi paretekin egin du hori da? Ez erkiaga. Ederra egin duna hori, biziki zaila da. Hori egin duna, berak bakarrik egiten aldu hori. Balio luke abiadura emikean ikustea hori, eta hala. Hor ikusten da, hor zaila da egin duena, hori benetan gutxitan ikusten da, eta horretarako maisua da aritz. Zinez, gestu edera erakutsi daukuna hor aritzek. Eta beti hor dira gurriak 8 eta 11, 3 puntutan beti. Ez da menturatu hartzerat Xabi Barandika. Erkiaga oino sartuz, zairetik. Eta urgun eramanez. Horienak beti gibel. Erkiaga sartzen bakatu. Eta Erkiagak aldiuntan, ostean desu edera egin du, baina hor falta egin du aritzek. Bai, berantean iritsi da hor pilotara. Eta 12. pundua, emeki ari dira urbiltzen lehen txandaunen bukaerarat. Erkiagak ez dakit zer diliberatu zuen pumpetik aintzin, pumpetik landa behar baina zinez berezia da hartzeko eta arrunt bortitza hartzeko pumpetik landa. Eta gero horien arteka abiadura handia ematen dio berezeki errebesez. Istu edera egin duena hor Kibo Baskek. Eta pilota hori falta zen entzun dugunaz. Egan nahi du, gorriak beti hor direla 3 puntutan. Ustiko diferentzia beti atxikitzen dute, 3-4 puntu, 9 eta 12, ez da fini hori lehen txanda hau. Bi pareta, baina azpiko aldera joan da. Epaileak altxatu du bere sarea ikusten duzuen bezala. 9 eta 12 lehen txanda hontan. Horienak da, eta nola erraiten da, tiro batez, bi xuri? Tiro batez, bi pilota. Hori da. Bazen bat kukutua zena, eta behaz behar bada, ez dituzte 4 pilota, bina 5 pilota ukaren. Guretzat hona da, gure elkarteko pilota bat izan behar da zure ezki, gutxinez gaur pilota bat irabazi dugu. Pilota aipatu ditugu bereziki 4 pilota eta piloten importantziak. Baina merda egan pilotek ere gastu bat bautela. Eta ez dira emanak. Zuma balio du pilota batek? €1. €1. Beaz, €1 luzean elkartearen zati irabazia. Ez galdua. Ez galdua. 10 eta 12 gira. Eta berriz biatuko da botatzerat beraz Xabi Barandika. Kibo Baskurrun, luze gibilerat. Eta horienak laburrago. Erkiaga sartuko da pilota hortan. Urgun pilota hori ere oino. Bai, untxabilu Baskek. Errebesarekin untxabazkan liuntan ere. Barandika laburrago. Eta, bai, untxasegitu hor oino Gilenek. Gilen horienak sibirutarrak errepikatzen du, baina aldiuntan ez antzatua zen, baina ezin du pilota bildu. Eta gorriak hurbiltzen ari. Bai, hor defentsan oinart gaizkibili da, nire ustez pumpe luzean itxoen bartzuen pilota hori eta etzen airera joan gara. Hemen dik erreza da ikustea, gero kantxan desberdina da.
Hala, abiadura emekean ikusi dugu azken puntu hau eta beraz hor gorriak ditugu bakarrik puntu batean orain, besterik ez berdinketa baten izaiteko azkena 6etan ikusi dugu eta geroztik urniak joan dira intzinerat, baina gorriak berriz hor dituzte orain beren gibelean puntu baten gibeletik bakarrik. Txabildua oien hartak pilota hoi. Hau errebot izanen da eskiagaren zat. Untsa antzatua aldiutan giren oienak. Hau ere untsa entzinatua, ino. Kasu pilota palago joiten dute duriz. Paretan, hau batik gora da. Hala, zinez puntu hau importanta da, badakite zinez honek egiten duena. Eta gorrien zat izanen da. Horrek egan nahi du, hor dugula berdinketa, hamabitan berdin. Hala, 6 puntutan egin dituzte 6 berdinketa, geroztik urdinak jonak ziren. Eta berdin dira hor, egan nahi du berriz dena egiteko dela, bakarrik 3 puntu lehen txandaunen maiteko. Hor barandika gaizki ezarri da hori errebate hori nire ustez errebesez egin martzuen. Eta bai, hala. Hala, zinez untsa ikusia, Xer, berak ere aitortu du, beste aletik hartzen den altzuela. Hale, kaso, zekarkatuta den, bakarrik 3 puntu txandaunen maiteko, eta... Oien hartzen errebesa goiko partega joan da. Egan nahi du, 13 puntua gurrien zat izanen dela. 13-12. Eta bai, untsa ikusia hori ziloa ikusia zuena intzilortan. Eta zinez abiadura haundiarekin emandako pilota huni. Xabi Barrandikak, ala antena ikusten duzuena. Hala, abiadura emekean ikusiko duzu berriz. Zinez abiadura haundiarekin. Eta gorriek ezin dute bilua alizan. Eta gorriek berriz segitzen aintzinean. Ez, berdinketa. Berdinketa, 13 bakatu. 13 berdin, egia. Hale, 2 puntu besterik ez aliontan. Txandaunen emaiteko. Bizan dela, laugarren puntua importanta dela. Arrasuntza badaki hori Xabi Barrandikak eta behar den denbora hartzen du botera joiteko. Kasu, intantitxetatea puntu juntan, importanta da. Hamalagoaren. Eta azken aintzinako puntuaren egiteko. Tibo Bazkek gora pilota hoi. Eta hoienak untsa horbiltzen. Ibelanak teko lehia eta hor Barrandika sartzen, mainan urrun berak ere hoino. Destu pulita hor Bazkek pilota hoi bildu du, etzen erretxa. Untsa egina hau ere... Kaso, pilota edera erkiagaren zat, zer egiten du, luze! Kaso, mail bat goratu da hor jokoa. Zinez, errepikatzen dut, baina puntu hau importanta da. Pilotariak lutzen dira, hoinak Gibel, paretaikin, bardean da pilota hoi. Eta bai, aldiuntan amor eman du giren hoien artek pilota hoi ezin du bilua alizan. Eta 14 puntua gorrien dako izanen da. Eta azkena beraz, lehen txanda horrentzat izanen da, eta azken botea emanen duena. Abiadura emekean ikusiko dugu hor. Giren hoien artek ezin duela bilua alizan pilota eskapatu dakola.
Eta bai. Eta zailtasunako aiale, zuzenera telugira segidan, azken puntu honentzat. Ez dakit berarena zenez, Xabiren pilota zenez, baina ez du biloari izan horrek egan nahi du, lehen txanda joan dela gurrien alde. 15 eta 13 lehen txanda untan beraz. Bai, eta uste dut denbora guzia atzetik ibili dira, azken momentuan sartu dira beretzkarri. Bai, zinez seietan sei berdin ziren, eta gero urdinak joan dira aintzinerat 12 arte, beti 4 puntu ukanez aintzinean, eta ororen buru gurriek bukatu dute alere txanda hau. Eta hori ikusi da, zinez zukerraiten zinuena, zinez lehen partea motelago zen eta bigarren partean ere abiadura gehiago hartu du pilotak. Bai, pilota berotu delarik bereziki aritzek min gehiago egin du errebotearekin. Baina gero orokorrean ez dugu joko on bat ikusi, nik akatsasko ikusi ditut. Gero sakearekin bi aurrelariak arazoak dituzte. Gero arraundan bezala, pelota berotu delarik aritzek errebotearekin hasi da mine egiten. Oien artek eskubiarekin tanto pare bat egin ditu, baina gero defentsan ez dut ongi ikusten, ez da ongi kokatzen. Eta bazkere bai katxekin ibili da. Ez dakit. Gero nabarren du behar da aritzek egin duen errebote hori izugarri izan da horrekin ez dut zango jokoa salbatzen duenek, baina Justu edera ikusten duguna. Hala, pausa bat hartuko dute pilotariek aipatzen ginuen bezala beru egiten baitu hemen Campos Berri Raiala juntan. Beraz, jendek ere pausaino bat hartuko duten, artean guk bekiratuko ditugu zinez puntu ederenak eta joestu ederenak, bereziki ostean Xabi Barrandikak egin duena, aipatzen zinuen bezala, eta dinen gira zuzenerat segidan. Hala, beraz, pausak biztan da importanta dela. Berak biztan da berezkoak dira eta zinez profesionalak dira, baina hola badute trebatzailerik edo beren gibeletik edo pausa denboretan edo batez bestea ez dute. Ez dute beharrean, normalean bakarrik etortzen dira. Hala, ikusten dugu beraz emaitzaren pixkat partzialak zoin izan diren. Ikusten dugu beraz 6 arte zinez bat bestiari sigiltu dutela eta elgarrekin egon direla. Eta gero urdinek beraz ahantzua hartu dutela 4 puntu eginez. Baina ez da aski izan eta berriz berdin dute 12etan. Eta muro gurriek joan dute lehen txanda hau. Hala zoin izan den lehen txanda haunen joan dinak zoin izan diren. Eta denbora galurik gabe ikusten dugu berriz 4 pilotariak hor ditugula, bereziki Barrandikarekin aintzinean. Eta hor biletik ikusten duguna Giren Oienart, Mauletar eta Siberotara. Hala beraz, publikoa ere berriz hor dugu, berriz jendena. Eta beraz aldi honetan Aritz Erkiaga abiatuko da botatzerat. Bigarren txanda honetan, berriz 15, Aserrek errandotzuen bezala. Eta sekuran azken txanda bat izan balitz, izanen da bakarrik 5 puntutan. Eta lehen puntua, beraz, urdinentzat izanen da bigarren txanda honetan. Bat eta 0, beraz. Eta botean, beraz, Xabi Barrandika. Pilota iduriz bera txiki dute.
Bai. Dutzen du. Eta Gilenek pilota huts egin duena. Eta lehen berdinketa. Bai, eta iduriz jokau bide berdinetik do momentuko. Kusiko pixkat joko hobetzen duten pilotariak. Untxamitzatu dira elgar, Erkiagak untxapilota hartu du, Barrandikako pausatzen, baina ez da. Etzen urguntzinez gauza guti faltadako, baina pilota ezin du bildu ahal izan. Eta bigarren pundua beraz urdinentzat joanen da, 2-1. Biaz guare mekian. Zinek gibeletik jinda pilota honen txeka Tibo Baska. Baina, hori eskazako nera kusten duen bezala bere herriekin, baina eskaz. Eta beraz, urdin izanen da. Barrandika botean. Eta Aritz Erkiaga prest refera emaiteko, baina ez da beretako izanen, baina Tibo Baskentzat. Kasua pilota biak hortziren, baina hororen buru Tibo Baskek hartu du. Baina luze beste bat, nekeziak Tibo Baskentzat, baina nuntzara maiten. Oienak frango gura, paretekin, pilotatzara. Eta ez da heluko. Ez da heluko, bai. Labur egizen Barrandikaren, Erkiagaren pilota hoi. Eta urdinen dako izanen da hirugarren pundua, 3-1 bigarren txanda hontan. Abiadura emekian beraz, pilota hoi. Hartu du zinez sinetxigabe eta ez delarik sinezen pilota ez da heltzen. Denbora hartzen, aipatzen du pilota aldatu behar denez, ez. Xabik pilota bera atxikiko du eta abiatuko da botatzerat beraz Xabi Barrandika. Pilota labur, bi pareta! Baina... Txapa, bai. Marran jo du, bai. Marraren gainerat joandako pilota hoi. Eta zilo utipi bat egiten dutena hastapenetik urdinek. Ez dute auturik, nahi bau dute partida hau iraunarazi, atxurutuki behar dute txandahan hau edeman. Lehen agaldurik, ez dute auturik. Xabi Barrandika abiatzen botatzerat, aldi bat gehiago, laugarren aldikoaz bigarren txanda hontan. Eta Aritz Erkiagak hartu duena biskat sobera sinutxigabe hor, ez dakit, berea zen ez pilota hoi? Sartzeko pilota zen, baina ez dut ikusian, ez dakit, dudan ibiliden edo ez, baina eta normalean hori Aritzek erreski sartzen ditu pilota horiek eta gutxitan barkatzen du. Ez du, ere maiteko manerarekin hartu hasteko. Eta 5-1. Ziloa egin dute hor hastapenetik, azkar hasi dira urdinak, bigarren txanda hontan. Pilota hau Baskentzat izanen da. Pilota hau luze, beti barnean da, Baskentzat berak ere gora. Errebotean, Barrandikarentzat. Erkiaga luze, itzulian hau ere. Leontan horienak sartzen ahalko da pilota hontan. Gora maiten eta ez. Eta ez pilota hori etxatu da iretik hartzenat Gilen, baina ezin du atseman. Eta berri zeldu partidan gorriak 2-7 eta 5 barkatu. Beti hurbiletik ikusten Gilen horienak.
Erkiaga botean. Kasu pilota lotua zen, bai. Lotua zen paretari, gibilean ezin irakur paret edo errebot izanen zen, eta horren buru, falta egin gilan mauletarrak, siberotarrak, eta pundua beraz gurri izanen da. Are, gibela... Pilota zaila zen, horien artentzat, eta aire sartzeko pilota zen, eta baina aritzeko errebesona manu, eta... Kokatua zen gibela hortan. Bai. Eta gurriak heldu berriz partidarat, bakarri partidan beti bakarrik bipundu, falta berdinketaren egiteko, ez dugu, bai, lehen punduan ikusten dugu berdinketa, eta gero, beraz, urdinak joan ziren aintzinerat. Soentzin hortan, ez luze egiten du Erkiagak, gestu edera hor gilen partez. Hor ere, untsa jendek txalotzen duena. Hor ere, pilotoi etzen erretxa, kasu buruak hor. Jango apaltzen pilotoi. Ara, bizitasun gehiago behar ba xerpundu untan, zinez maila guratu da hor ez? Bai, gero nik ez ditut, ez dakit pilotariak, behar bada beroak eragin da, ez dakit pilotak, ez dakit ez dira behar bada hain garbi ibiltzen. Normalean baino huts gehiago ikusten ditut, ez dira hain... Pilotariak motelago ibiltzen dira, beroarekin zure goztuko? Ez, baina abiadura desberdina da, eta gero batzutan efektu desberdinekin, ez dakit, ez ditut eroso ikusten lau pilotariak. Emaitzaren aldetik hasteko, hurbiltzen ari zauzkigu, bakarrik pundu bat berdinketa egiteko 4-5. Eta beraz, berdinketa aipatzen ginuena, hor dugu 5etan, 5 berdin, bipilotarien artean. Hala entzina hartua zutena urdinek, horren buru berriz dena egiteko da. Berriz hor ditugu, 5 berdin, 4 pilotariak. Pilotari luze zen eta pasa izanen da ez. Deia kasu, hirugarrena bai. Eta hori terazten dugu, 5etan beraz, ezin dutela gehiago pasarik egin. 5 berdin beraz. Oien arra luze pilota hoi. Eta Tibo Bazk egiberetik beraz. Oso aire errandako, aire errandako, baina sobera gibeltzen. Eta beraz pumpetik bildu pilota hoi, baina maleruski eskapatu dako, beranta pizkat bazuen hor barandikak, Baina paretatik erori eginda pilota ere bai, orduan nik uste dut, ez dakit, pilotak ez direla hain ongi biltzen gaur. Horre ere bai, zangotara erori zaio. Eta gurriak aintzinean lehen aldikotz bigarren txanda untan, errepikatuko dautzuet beraz lehen txanda joan dutela bitan zutipiz. Baina ez luzako, zeren eta beste berdinketa bat dugu 6etan. Hirugarrena, bigarren txanda untan, 6 berdin. Tibo Bazk prest dena, errefera emaiteko pilota uni. Eta Xabi Berandika botean beraz. Untsa sartzen Erkiaga, pilota untan. Paret izanen da, kasua entzin hortan Berandika. Pausatzen eta untsa pausatzen. Untsa pausatzen eta Tibo Bazko frango urruntzen eta ezin du bildu ahal izan. 7 eta 6 pasatzen dira entzinean beraz urdinak. Luzea zen pilota hoi.
eta Barandika untsasko pausatu du aintzin hortan. Hala, eta zuzeneat, heldu gira segidean. Xabi Barandikarekin botean. Aldiuntan ez du erreusitu, laburago zen. Baina hortziren zeintzeko pilotariak. Kasu pilotari, bai airetiko ino. Tibor Bazkentzat. Voilà. Ze pilotaren txeka izan den hor gain hortan. Untsa, Prumpetik landa, untsa bilu Tibor Bazkek. Kasu Barandika, ez. Luze botatzen du. Barandika sartuko dea, ez da sartzen aldiuntan, usten du pasatzerat hoien agentzat. Kasu pilota itzulian izanen da, bai, Paret eta Barandikak hartzen. Kasu, bai, airetik aztu behar zen, bestenez eskapatuko zakoan pilota bai, untsa. Kasu, bai, hor ere, urgun joan dena, zinez gora joan dena, pilota horren txeka gilen. Bi pareta, bai, untsasko egina hori asier, Bai, hor, gilen leke bai, eman dio pilota hor, ez du ongi bota hor, Xabi Barandika hor preso gelditu da, eta aritzek hortik ez du barkatzen. Bai, angelu edera zuen, eta bai, zinez untsabilu du. Eta Barandika joan balimada ere urguntzen pilota honen biltzeko. Eta beraz, gurre izanen da, zazpina berdin. Berdinketa bat, horrek egan nahi du azken puntua dutela pausaren aintzinetik. Zortzietan izanen baita. Ez, Pumpela aster, baina ezen bildu pilota Tibor Bazkek. Bai, hor nire ustez hor Bazkek utzi bartzuen pilota hori ongi ateratzen zen aritzen zat errebotero, eta jakinez aritzeka arma ondi bat duela hor errebotean hor akatsa ondi egin du Bazkek. Hala, pausaino bat beraz fite joan dena, zuk erreten zinuena, minuta pare bat beraz pilotariak pixkat freskatzeko. Denbora beroaldi horrekin. Eta hala, horren buru, zukaretzen zinua, ez dugula partida handi bat ikusten jokoaren aldetik, baina emaitzaren aldetik are beti frango tinko partidak eta punduak batez bestetik zinez urbiltzen egiten dira. Bai hori da, maitz aldetik parekatua da, gero ez du joko handirik ikusten, baina normalean akats gutxiago egiten dituz pilotoriak. Nire ustez berotasunak badu hor eragin bat, ez da normala hainbeste akats ikustea. Epatzen ginoen, hastapenetik, zinen balintza bereziak zirela, naiz eta usatuak diren pilota horiek, baina beroarekin zinez gorputzek sofritzen dute. Lehen gainera momentu batean ikusi da nola horien artek irriste egin du ere, bai. Tanto aintzin edo zazpi berdin zirelarik edo uste dute ikusten dira. Zinez, gestu ederrak eta untsamen peratzen dute lau pilotari horiek. Ipatu dugu profesionalak dira, biztan dena, usuari dira bereziki uda hontan,
bai hemen doni manelo izunen, baita ere aipatuko dugu Miarritzen ere, Pauen ere. Eta gero Egualdan ere, Hala, nire Txapelketa badute beren xapelketa berezia ere. Beraz, anitz partida, anitz joko. Baitatzen dugu iparraldea eta hegoaldea, baita ere lehenago ari ziren Ameriketan ere bazen ohidura joiteko, zesta punta eta analitzeko, zetanda hori asier beti existetzen da, Ameritako ohidura hori? Ez da lehengo garaiko garai batean magos bat jaiala izan ziren, orain bakarra du hor Floridan danean, eta 3 hilabete bakarrik irekia da. Aurten uste dut urtarrila lauan irekiko dula 3 hilabeterako. Eta horrek egan nahi du hemengo profesionak denak arradio egiten dira, edo oberenak, edo zer da maila? Ez, gero aurten uste dut hemen lauetan oienar bakarrik joanen dela. Eta gero bertzeak hemen ari dira, gero neguan txapelketa handi bat Gernikan, Winter Series izena dena, eta hor gehiengoak hor jokatzen dute. Hala, eta bergaiten ginuen zinez jokoa tinko zela emaitzaren aletik, hor erakusten daukute hori berdinketa berri batekin, bat, 2, 3, 4, 5 bardean berdinketa sortzi puntutan ez baita bat ere geizki. Hala, orai lotzen bali bazilmazti ez guri horretaraziko dut lehen txanda joan zutela gurriek. 5 eta 13, tinkoa izan baitzen ere. Eta hor, beraz, sortzi berdinetan girela. Kaso pilota jutsekin du, Baskek, baina bigarren txantza bat du eta untxaraman. Kaso pilota itzultzen da, eta Erkiagak untxabildu alere. Erkiega kasu beranta bai. Beranta zuen abiatu delarik eta ezin du ereman ahal izan pilota hoi. Gainetik pasatu dako, nahi du horrek urdin izanen dela, bederatzigarren pundua, 9 eta 8 gorrientzat. Hala, berotasuna ikusten da, ere gorputzetan zinez lau pilotariek ere sofritzen dute. Ikusten da bai, izerdia handia botatzen ari direla bai. Denbora xapada, hainiz jende ere bada. Gure izertan ari dira. Jende hainiz bada, beraz jendek ere biztan dena berotasuna ekartzen dute. Nahiz hemen itxasotik hurbil giren. Xapada eta bero egin du egon guzian ere. Eta horreino ez da denbora freskatzen. Hale, beraz, bederatzigarren puntua egin dutena urdinek. Haremanen dutenez bigarren txanda hau, berdinketa egindeko eta 3. txanda batetara joiteko. Hala, ez dakit gelitze bat behar ez dakit zerbait beren... Ez dakit gertatu den, ez ikusi. Urdinak akantxan dira, urdiak ez dakit barra sistera arazo bat okanen dute, edo fizikoki ez dakit. Beste sistera baten seka joiteko behar bat da. Hale, orain... Bueltan dira. Hala, gorriak dindauzku kantxarat eta gure dinen gira fite zuzenerat, hala, segitzeko beraz, hala, behar ba, zesta kanbiatu du bai, ez dakit. Tibo Baskek, duridu berriz, hala, untxalotzen duela. Eta Xabi Berrandika abiartuko da botatzerat beraz beratzigarren aldikotz. Eta pundua egiten. 10. 10 eta 8.
Hala, berotasuna senitzen da bisiletan, hasten aipatzen giroen bezala. Lau pilotariak sofritzen dute. Eta ezin du pilotai ere eman Thibaut Basquek, hala ez da kontent. Eta ikusten du txanda honetan eskapatzen ari direla urdinak. Hala, zirotipi bat egin dute, 3 puntuen deskarta. Bai, lehen txandan uste dut, horri bile dira, 16 momentu batean ere bai urdinak, ez? Eta berdin dira 12an, berdin dute. Ikusiko lakorik gertatzen denez. Baina mementoan urdinek dute aintzina, segitzen. 12. puntuarekin, 12:08. Hale, publikoa berotzen. Hala bainan. Beste mantxa hau irebazten balute urdinak, 3. bat ikusi behar ginuke hemen. Donibane Leuzuneko Campos Berri jaiala juntan. Pilota luze, errebotean Barandikak bilduko. Thibaut Basquek untsa ere man. Barandikak untsa gibelkatu zer eman. Erkiagak luze oraino. Kaso entzin hortan. Untsa bildu du aldeuntan. Eta abiadura ondia. Eta jendek preziatzen dutena ere, ikusten duzuen bezala. 9 eta 12. Ez da oino bukatua bigarren txanda hau. 3 puntu besterik ez, edo bigarren txandaren emaiteko eta 3. bat ikusteko, edo beste 3 puntu berdinketaren izaiteko 12an. Ikusiko. Zuzenean, segidan. Oienar Gibeletik errebesez untsa. Baskere, Gibelen arteko lehia dugu mementoan. Eta liutan Erkiega sartzen ahalko da. Erkiega kasu, ez du riskurik hartu. Oienar Gibeletik heldu. Oienar aldeuntan laburrago, baina untsa bildu Thibaut Basquek. Hurbiltzen da Barandika eta segitzen du. Kasu pilota izaila aukanen dute, biak joiten dira. Eta ere maiten, baina ez. Ez da mugurratan luko, jendek sinez preziatu dute puntu hoi. Eta gorriak beti hor ditugu, hurbiltzen ari. 10 eta 12. Puntu punita hor ere, publikoaren zat berezikia, Asier. Bai, aritzen ongi biliga hor, eta gero atzeko parte horretan hor ongi bota du. Pilotako gogazoan hor biltzeko hau, Gilenek, eta ez du bildu izan. Eta Erkiaga abiak otukota botzaretzera, 10 eta 12, 2 puntu besterik ez berdinketa izaiteko. Puntu hau, importanta da hau ere. 13 edo 11-12, ez da bat ere gauza bera, badakite lau pilotariek. Untsa, Basquek hartzen pilota hoi. Barandika eskuinarekin. Luze pilota hoi, Barandika hor da presta. Kasu pilotai, untsa Basquek gestu edera. Eta hor, gainetik pasatzen dako Gileni pilotai. Defentsa hona hor Thibaut Basquek eta eskuina ongi erabilia, bien artean bota.
pilota askoz bizitzu da, eta gero puntu handia egin da, gainetik pasatzea. Zinez, gurriek joan dira puntu honen txeka, hurbiltzeko puntu batetarat. Hameka eta Hamabi, Aritzerkiaga botean, eta hau, pausa izanen da, bere laugarren pasa. Bai, abiadura ikusten dugu. Zinez pasatua zuela, epaileak untsa erakutsi du. Ale, Hameka eta Hamabi. Eta beste berdinketa ikusi dugunez, azkena 8 ikusi dugu. Bigarren txanda hontan. Aritzerkiaga botean. Eiretik untsa oino. Pilota zeila bazkentzea, untsa biltzen. Barrandikak, bai, untsa itzulian txegitua. Barrandika sartzen da, urgunero maiteko. Barrandika, Gibel Gradinez. Erkiaga Gibel eret buruz. Estu edera Gilenen zat, jomerzen pilota horren txeka eta untsa bilu du. Oienak hoino, untsa. Eta bai. Eta bai, laburrago zen pilota hoi. Eta urdinak berri zaintzilerat pasatzen. Hamairu. Eta Hameka ez da berdinketarik izanen da Hamabitan beraz. Ale, ostian beze bat egin dituzte, Hamairu egin dituzte, ikusten duzen bezala lehen txandan. Baina aldiuntan aintzinean dira urdinak. Eta harro nolaz ez puntu egiteagatik. Ale. Laburago hau, untxere maiten horienakek. Laburra ez. Erkiagak ezin du bilu izan, pilota hoi. Eta azken puntua beraz urdinentzat, Hamalau eta Hameka. Hala hori duriz, joiten gira hirugarren mantxa baten ikusteko. Hamalau eta Hameka. Azken botearen zat joanen da Xavier. Zazu Xavier, ez. Utxegin du, baina beti bizi da alere pilota hoi. Barrandikaren zat pilota, Erkiagaren zat pilota edera. Luze pilota hoi itzulian izanen da paret. Untsa joiten pilota horren zibila. Pilota laburra bena hor dira urdinak. Eta luze eramaiten. Untsa pumpetik landa. Kasu Erkiagak, erdian uzten pilota hoi, eta hor da horienak. Eta bete bizi da, etzen urgun, baina bete bizi da pilota hoi. Ze pilotaren txeka joan den, oino, kasu Barrandika, eta ez. Zinez opari bat eskaini duena hor, Bai. Hala, partida hori txanda haunen bukatzeko tantzen, baina hor, azken diestu hortan, Maleruski Barrandikak, abiadura emekian. Hala, txandaren azpirat joan da. Bihatzea alariak ongi bilidira, puntu honetan defentsan, bereziki. Hala, barkatu, zinen, bere eskuetan zuen lehen txanda hori, baina ezin du bilu izan.
Eta gorriak berriz urbiltzen ari 2 puntutan. Ale, badakite nahi badute bukatu gorriek 3 puntu falta dituztela. Baina ez dute dretxo faltaren egitetik, zenta urdinak 14etan baitira. Ale, Tibo Bazka, untsa konzentraturik, lau pilotariak ere, eta erkiaga botean. Barandika untsa pilota hoioino. Untsa Bazka bildua, kasu biparetak, baina hor da. Xavier. Luze, pilota itzuliko dea, ez da itzultzen. Barandika. Paretan. Erkiaga orain. Loturik ezkerreko buraren kontra, baina untsa ateratzen da alere pilotari urdina. Kasu haintzinetik ez. Berantazuen hor pilota horren hartzeko, airetik hartu behar zuena, utzi behar zuen pasterat. Iduriz horien artek aire sartzeko erandio, eta horren arabera bera ikusi du laburtzela, eta orduan saiatu da nola nahi sartzea. Ale, agut oino, emaitza tinkoa bigarren txanda hontan. Lehena burratu bali emada 2 puntuen deskartearekin. Aldi hontan erorako zerbait gertatuko da. Baina aldi hontan gorriak dira giberetik, baina botearekin. 13-14. Kasu, puntu hau. Oino importantago da. Erkiaga untsa, kasu, Barandika sartzen da. Aintzinean, pilota horrentzika jaiten da Barandika, baina ezin ere eman. Eta beraz, bigarren txanda urdin izanen da. Emaitza berdinarekin hori onburu, Aser. Bai. 15-13. Bai. Hala. Orain hirugarren joko batuk izango dugu, orain 5 puntutara. Hala, eta erran behar da, azken txanda honetan 5 puntutara biziki fite joiten dela. Hori da. Eta zinez huts egiten baduzu hastapena, zinez berantegi da. Eta lehen sakeak garrantzia handia du, nire ustez, nola joko hain laburra izanik. Eta sakaren aukera txaparen bidez egiten da, horren. Eta txakak duena normalean abantaila du, bere pilotartzen du, eta jakinez nola joko labur bat laburrago denez, sakak garrantzia handia du. Hala, ikusiko beraz berriz botatuko durua, ikusteko nok botatuko duen lehen bote hau azken txanda honetan. Hala, zinez, jokoa zer diuzu pixkat nibela altxatu da, bigarren txanda honetan, edo frango oino motel doa eta hobekiago egiten alukete lau pilotari horiek. Hasiera antzekoa izan da, gero behar da jokontan tanto politagoak ikusi ditugu. Baina nik ala ere akatsa gainitzik ikusten ditut. Eta ez da normala, lau pilotariak, maila handiko pilotariak dira. Nik lehen errandudan bezala nik uste dut berotasunak edo pilotak edo eragina du jokoan. Gero beraiekin ikusi beharko da, baina ez dute normalean hainbeste akatsa egiten. Hala, ikusi dugu nola pasatu den bigarren txanda honetan jokoaren punduen harratunatak. Baina uste duet lehenaren txanda zen hor. Ez du muntarik, jendeak ere freskatzerat joan dira. Eta berrez hurbiluko dira beraz azken txanda honetako. Hala, bidua ez dugu aipatu, baina gaiten zinautan partida harxi haintzin, zinez berezitasun bat baduela biduak ere, ez da izan, baina zer da hemen berezitasuna? Bai, pilotariak badu aukera hori galdetzea ikusten badu tanto bat bere kontra joan dela eta hor izan dela ezakit bi bote edo bote bat badu aukera hori galdetzea eta epaileak hor badute bideo bat ikusteko
eta horren arabera erabakitzen dute. Bai, edo aldatu, edo gero jakin behar da, hau ez dela futbola edo rubia bezala, ez ditugu hainbeste irudi, orduan batzuetan zaila da. Ez dutena egiten, bideoak ere, naiz eta aniz kamera baden ez dutena egiten. Hala, beharrik epaileak ere hor dira batzuetan, eta pixkat gauzak aldatzen aldira, azken munduko kopan ikusi ginuen futbolean biztan dena, baina pilotan ere gauzak pixkat hori doatzi, naiz eta erraiten zinuen behar ez da oino perfektua, baina hortarat joaiten gira eta teknikak ere laguntzen du, gero eta gehiago bideo bada, gehiago eta kamera bada, baina laguntza bat da eta ez da oino beti ez du bideoak dena egiten. Hala, bideoaren zergaiten argi noen eta segidan txartuko gira zinez azken txandauntarat, janez beraz hirugarren eta azkena kanen dugula 5 puntutan aipatu bezala. Hoien argibeletik heldu pilota honen txeka, biparetekin eta airetik hartzen Tibo Baskek. Hoien artek urrun joan da pilota honen txeka untxara maiten eta pundua egiten. Pundua egiten, ez dakiti ziloa ikusia zuenez, zoraten eman zuenen? Ikusia zuen aritz preso eta... Bai. Piskatere landierosa aritz. Bai. Aritz kokatua zen eskuineko aldean. Hor bideoa bada. Epatzen ginuen, erraiten ginuen bezala, gertatu behartzena, gertatu da, zinez antizipatu dugu, bibazu hasier. Gero, ez dakit zer galdetu duten, ez dut ikusi, orain ikusiko dugu. Zerbait izan da azken puntu untan, eta joanen dira bideoaren laguntzaren bila. Uste dut hor botea eskatu dutela, menik ez dut ikusten boterik hor. Botea egan nahi du, hasier? Pilota sisteratik ateratzen dena hor ez dut. Ez du pumperik egiten ahal sisteran. Puntara torri zaio, baina ez dut, nire ustez, ez dut uste dut puntua urdin izango dela. Nire ustez, gero irudiak ez dira inargi. Halako bat ikusten da pilota egeran, baina sisterandea edo sisteratik ateratu dira, hoi dute frogatu behar eta bilatu behar epailek, behar angelu hortan, hobekiago. Nik uste dut... Halako pumpe bat ikusten dugu, ez da zer diozuzuk. Puntara etortze zaio pilota. Eta ez da ateratzen. Urdin da, beraz, urdin entzat izanen da, ez da ateratu hori erabaki dute epailek. Eta hor, laguntzen du, behar da, itortu bideoak laguntzen duela eta angelu desberdinetarik ikusiz, zuk zinez aditu bezala ikusi zinuen etzela ateratu eta epailek ere hori egan dute. Ez da osoki atera, nire ustez, sisteratik. Irudi horietan, gutxinez. Hala, dena den, urdin izanen da. Eta beraz, abiatuko da botatzerat Xabi Barlandika. Hala, ipatzen ginuen zinez puntu guzien importantzia. Eta hor nolaz ez 5 puntuetan, hartako joan dira epailean xika ikusteko ze gertatu zen. Eta beraz urdin izanen da, eta beraz Xabier botean. Pilota bai lotua untsa eramaiten Barandikako ino pilota bai. Tibo Baskere untsa eramaiten txika luze, airetiko ino hartzen oienarek. Barandika ino lotzen pilota unik, pilota luze, bena untsa eramaiten Baskek. Barandika sartuko da ino. Kasu, bien artean bai, untsa mintzatu dira, eta beti barnean da pilota hori eta beti bizi da jokoan. Eta hor, ze gertatu da, Xier, ez dut ikusi, berriz, nire uste, ze galdetu da. Bat besterit trebatu dira? Bai, hori da bai.
Bai, ala abiadura emekean asoraze hobekago argituko gaitu edo ni bereziki. Bai, aintzinen zuen, bai. Argik ikusten da, berak ere barkatu eskatzen du. Giren horien arteak, ala inan egun bat besteren kontrai dira, binan biztan da lau pilotariak elgar ezagutzen dutela. Dute parada elgar kurutzatzeko beste jaialaietan. Eta beraz berriz izanen da, eta berriro abiatuko da botatzerat Xabier Barrandika beraz ikusi duzen bezala. Pilota luzea, Erkiaga pilota hau bai untxa. Oiena Roino luze. Oiena guntza entzinatuz apal pilota hoi. Erkiagak bildu du. Hau errebot. Eta luze, kasu pareta, ez guntza entzin biltzen du oienarek. Errebot izanen da hau Erkiagaren zat. Barrandika sartzen kasu, baina luze. Paret hau Erkiaga, Barrandika sartzen da, kasu biparetak, hor da, eta ez domaia. Barrandikak zinez Erkiagak markatu, untxa irakortua zuen gestu hori eta pilotaren txeka, baina eskapatu dako eskuineko sarerat, baina etzen ugun hor haser, Ez. Etzakona gauza handik faltatzen, Bai, hor ongi moztu du jokoa Barrandikak eta ongi botata ere bai. Eta urdin izanen da bigarren pundua, biga eta 0 eta huts, kasu, 5 pundutan dela errepikatuko dugu. Eta 5 egiten dituena. Final hau joaren du, hemen Doni Bandelo izunen. Luze. Luzeago zen. Eta hirugarren pasa dute urdinek eta bereziki Xabier Barrandikak berriz abiatuko da botatzerat, 2 eta 0 beti. Liutan barne izanen da pilota hoi, ez eta laburtzen. Bazkek urrun gibelerat. Erkiagaren zat izanen da ere maiten, kasu atakatuko du Erkiagak pilota edera. Eta luze ere maiten gibeleko soko hortarat. Hau paret itzulian Leuntan Barrandika kuntseira kortua zuen eta berak egiten pundua entzin hortan. 3 eta 0, gestu pulita egin duena hor Xabier Barrandikak, abiadura emeken ikusiko dugu, untsaire kortua zuen eta zinez angelu horrekin, untsa baliatu du. Eta pilota siristean joan da. Eta gorriak urrunt ziren, 3 eta 0, kasu erreten ginen fiteo egiten zela. Deia 3. 2 pundu besterik ez joiteko finala hau urdinentzat beraz. Kasu Barrandikak bipareta, baina hor da Erkiaga domaia. Domina, bortitzena egina zuen pilota horren txeka, zinez untxa zen, baina eskapatu dako. Bai, gero pilotari efektuarekin etortzen da. Ongi kokatua zen, normalean harrapatzeko pelota zen, baina gero efektuarekin etortzen da, eta baina Eta bai, irri egiten du bere buruaz, eta gorriek sinesten dute, bat eta 3 azken txandaguntan. 2 pundu, bai berdintzeko, bai bururatzeko. Erkiaga untxa.
Erkiagak Zuliana biltzen pilota juntza. Beti bizi da, puntu importanta, hau ere, nola ez? Jestu pilota hor, Pumpel Asterbilu duena Tibo Bazkek. Kasu pilota horren txeka aguntzaga du. Eta, ere maiten. Ere maiten puntu hau, zinez urgun joan da xeka. Sekulako defentsa. Zinez joan da pilota horren txeka hor, arguntzaga zuen. Eta puntua egin du. Eta jendek ere preziatzen du, lurrian izandik ere, bere dako da laugarren puntu hau. Zinez hemen situa du, lau eta bat. Eta puntuko partidako azken puntua ikusten dugu Rasier. Azkena. Buikoa ere oiuka, nola zez preziatu du jestu hoi, bagandikarena. Hau ere, joan beharko da eskuintzeka. Eta sarearen laguntzarekin ere maiten. Kasu haintzin hortan Erkiagak atakatzen, baina hor dira urdinak. Pilota edera ukanen du hor bagandikak zer egiten du. Denbora hartzen du nola zez. Abiadura handia maiten. Eta bai, eta puntua egiten. Bost eta bat. Beraz, ez balimada hainuntza ere hasi nibelan areitik, gauza pulita ikusi dugu espektakularak hasteko bai guretzat, bai publikoaren zat, eta nota on batekin buratzen dute pilotari horiek hasiak. Nik uste du hasiera nahiko kaskarra izan da, bigarren joka hobeto eta hirugarren joko polita ikusi dugu. Eta emaitza honen arabera, siur, heldu den astean zlama jokatuko da, aste artean eta ostegunan erdi finalak izan dira, eta finala handia abuztuaren 25ean. Eta emaitza honen arabera, siur barne daude Basko, Ienar eta Barandika, eta dudak ditut aritzekin, ezagit sailkatzen den edo ez. Hori sigituko dugu, zenta hor bakarrik lehen aldia ginuen, baina orain hori izanen gira heluan hastean, elgarrikin hori izanen gira. Plazer bat izan da hasteko, mil esker gurekin egoiteagatik, mil esker handi bat hasier. Mil esker zuri, eta mil esker... Beraz, ondoko hitzordua emaiten dautzuet heluden haste artean izanen da hemen berean Donibane Loizunen. Han artean mil esker zueri ere, haupa pilota eta laster arte. Mil esker, Gabon. Gabon.